Hemen nirekin batera dago ize, 11 urteko motxila du numea eta bere bizipena kontatuko digu. Kaixo ize? Kaixo. Zer modu zaude? Ondo. Ondo? Bai. 11 urte dituzu, ezta? Bai. Eta nun bizi zara? Hernanin. Baina beti da nik ez zara Hernanin bizi, ez? Ez, irurte bete arte aita eta marekin kartzelan bizi nintzen. Eta gero amaetani atera egin ginean, baina aitan gelditu zen. Eta horren aitatxan ondago? Murtzian. Eta hori oso urruti dago, ezta? Bai, 8 ordu joan eta beste 8 etorri. Bai, eta zenbatero ikusten duzu aitatxo? Ilabetero, baino orain koronavirusaren gatik ezin gea joan eta kartzelak ez diguzten besarkatzen. Eta duela gutxi berri on bat jaso zenuen, ezta? Bai, aita Bizkaira ekartzen dute, baina 20 urte egonda kartzelan eta azken 3 hilabetetarako bakarrik ekarriko dute. Orduan, nineko nuke beste ume guztien gurasoak lehenbailen ekartzea. Osongi. Eta zu Xotxil, nien dago zure aita? Nire aitatxo Kastellonen dago, nire txetik 5 ordu dara. Eta zenbat urte falta zaizkio? Ba, oraindik asko. Eta zu zenbat dituzu? Niko 26, eta 7 urte nitenetik daramat bidai luzeak egiten. Ba, espero da zure aita lehenbailen zurekin elkartzea. Ni esker. Azaroaren 20an, adingabeen eskubideen nazioarteko eguna da. Hori dela eta, gogorarazi nahi dugu, giza eskubideen Europako auzitegiak berresten duela guraso espetxeratuak dituzten aurrek, gainerako seme alabek dituzten eskubide berberak dituztela. Gurasoen konpainiaz gozatzea funtsezko elementua baita familia bizitzan. Eta horregatik, espetxeagintariak presoei hurbileko familiarekin harremanetan egoteko erraztasunak ematea familia bizitzarekiko errespeturako eskubidea bermatzeko funtsezkoa da. Gainera, ezin dugu ahaztu edozein estatuk adingabekiko duen betebeharra haien eskubidea babestea dela. Horretarako beharrezkoak diren bitarteko praktiko eta eraginkorrak erabiliz, giza eskubideen izaera integrala kontutan hartuta. Estatu Espainiarrean ordea, errealitatea bestelakoa da. Motxiladun umeen eskubideak behin eta berriz urratuak izaten dira. Urrunketaren eraginez, gurasoak espetxean dituzten aurrek ez dute bermatuta gurasoekin harreman pertsonalak eta kontaktu zuzena izateko eskubidea. Ilabetean behin ikusten baitituzte haien gurasok presoak. Eta honek, eragin izugarria du aurrarengan. Gainera, aita, ama edo biak hain urruti dagoen espetxean egoteak, esan nahi du haur hauek bidai amaigabeak egin beharko dituztela bisita bat gauzatu ahal izateko. Eta horrek izugarrizko zama fisikoa eta psikikoa suposatzen du haientzat. Haien lagunak asteburutan jolasten dauden bitartean, beraiek errepidean daudelako. Errealitate gordin honi gaur egun bizi dugun egoera gogorra gehitu behar zaio. Pandemia honek presoa gehiago isolatzea eragin du, eta ondorioz, senideen sufrimendua areagotu eginda, bereziki adingabeena. Badaude martxoaz geroztik haien gurasoa besarkatzen ez dituzten aurrak. Beste batzuk aldiren batean, aita edo ama ikusteko aukera izan dute 9 hilabete luze hauetan, baina oraintxe bertan aurrez aurreko guztiak etenda daude Estatu Espainiarrean. Frantsesan aldiz, espetxe batzutan pertsona bakarra sartu daiteke bisitara. Beraz, aurrak ezin dira joan, ezin daitezkelako bakarri sartu. Beste batzuetan, pertsona bat baino gehiago sartu daiteke, baina ezin dute moxuka kendu eta aurrak haien gurasotik metro eta erdira egon beharko dira. Haien ahotsa entzun dezakete dei baten bitartez, baina ezin dituzte ikusi. Ezin dituzte ukitu, ezin dute haiekin jolastu, eta ezin diete muxurik eman. Guztianek aur baten garapenean izan ditzaken ondorio guztiekin. Motxiladun umeak, umezurtzuzten ari diren neurri eta politikak aplikatzen ari dira. Gurasorik gabe bizitzera kondenatzen ari baitira. COVID-19 pandemiaren ondorioz, ametxek martxoti derama aita besarkatu gabe. Aizek eta beste asko bezala. Izek urte bat beteko du ostiralean, eta 4 bider ikusi du aita jaio zenetik. Lukenek 4 urte ditu, eta 3 alditan besterik ez dagoen aurten aitarekin. Harri, otsaietik ona behin eta ordu erdiz. Xuar, 3 alditan. Axel eta beste zenbait bezalaxe. Aranek, otsaietik hasita dio aitari musurik eman. Eta horrela jarraitu dezaket luzeia den zerrenda batekin. Gainera, ezin ditugu ahaztu espetxean bizi diren motxiladun umeak. Haien egoera bereziki larria baita. Aranjuezeko espetxean daude Izadi eta Irati. Eta 9 hilabete daramate haien senideak eta gertukoak aurrez aurre ikusi gabe. 9 hilabete daramate kalera irten gabe. Lehendik lortutako egokitzapenean atzera pausu bat suposatzen duelarik. Eta gogorrena dena, udaz geroztik ez dute haien aitatxo ikusi, ondoko moduluan dagoen arren. Nola da posible hau gertatzea?
Nora errotuko da haur hauen osasun fisiko eta emozionalean egoera honek sortzen dituen ondorio, ez? Egoera hau onartezina da. Aurrek haien gurasoekin egoteko eskubidea dute. Lehen mailako eskubidea da hori. Eta pandemia egoeraren kudeaketak eta hartzen diren neurriak ezin diote horri bizkorra eman. Gaur hemen, jendearteari errealitate honen berri eman nahi diegu. Urgentziaz aldatzeko eskumena duten horiei zerbait egin dezaken eskatu. Orain, gehiago luzatu gabe, presoak haien jaioterritik gertu egon behar dute, probintzia berdineko espetxeetan. Hori da orain urgentea. Hori aldarrikatzeko irudi bat ekarri nahi dugu gaurkoan. Patinete bat. Trenak, kotxeak edo eta hegazkinak ordezkatuko dituen patinetea. Motxiladun umeak haien aita ama edo bia bisitatzera joateko, bidaiak patinetez egiteko eskubidea dutelako. Hori izango delako, etxetik gertu daudenaren seinale. Urte luzez eginiko kilometrak behingoz bukatuko direnaren seinale. Alde batera utzitako jolasak, partiduak, lagunarteko momentuak gozatu alizateko eta garai berri bat badela beraiek ere sentitzeko. Preso eta ieslarien auzia konpontzea jendarte osoarentza da onuragarria. Zein egiten dio mesede egoera hau luzatzeak? Ezin dugu egoera gordin hau gehiago luzatu. Adingabeen eskubideak errespetatu beharko dira eta aurrak eta krudel honekin lehenbailen amaitzea premiazkoa da. Etxean behar ditugu.